Lagun batek uste du alokairuaren arazoari aurre egiteko oso neurri egokia dela utzik dauden etxebizitzei zerga bereziak jartzea. Eta horrelako argudioak erabiltzen ditu. Ikus dezagun. Frantzian, Italian eta Ingalaterran zerga bereziak jartzen zaizkie utzik dauden etxeei. Danimarkan, isunak. Holandan legala da urtebetez utzik dauden etxeak okupatzea. Suedian eta beste herrialde batzuetan, zerga bereziez eta isunez gain, etxe hutsak alokatzera behartzen dituzte jabeak. Neurri horiei esker, askoz ere txikiagoa da etxe hutsen kopurua. Argudio egokia, ala falazia. Hau egokia da. Estilo honetako argudioak ohikoak dira. Eta adibideen bidezko argudioak esaten zaie. Datuekin, esperientziekin, istorioekin, argudioa sinesgarri bilakatu nahi dugu. Orduan, bigarren hau ere egokia da? Kasu honetan, idazleak atezateko zaborra biltzeko sistemaren kontra argudiatzen du. Entzun dezagun. Kataluniako Vilassar de Mar herrian bertan bera utzi zuten esperientzia duela 4 urte. Bertako biztanleek uste baitzuten hondakinen gestioa ez dela herritarren erantzunkizuna, instituzioena baizik, eta atezateko sistemak pisu handiegia jartzen zuen berengan. Hemen ere, adibide bat jarri da. Baina horrek esan nahi du argudio egokia dela? Ez, hau falazia bada. Orokortze ez egokiaren falazia. Adibide isolatu batetik ondorio orokorra ateratzen da. Herri bakarrean gertatutakoa iritzi orokor bilakatzen da. Falazia mota hau askotan erabiltzen da. Besteak beste, arrazekiko aurreiritziak defendatzeko. Dendan lapurtu dutenak Maroko arbi izan dira. Etorkin gehienak lapurrak dira. Falazia. Adibide horretatik ezin da horrelako ondoriorik atera. Eta horrelako falazia aurre egiteko, desmuntatzeko, aukera batzuk daude. Ikus ditzagun ba. Herri askotan egin da atezatekoa. Hori da daukazuen adibide bakarra? Eta beste herrietan, zer? Bigarren Mundu Gerrako nazi batzuk, gizon zuriak, gerra kriminalak izan dira. Horrek zer esan nahi du? Gizon zuri guztiak gerra kriminalak direla? Eta naziak aipatu ditugunez, ikus dezagun adibide hau. Fernando Sabaterren ustez, animalien eskubideen aldeko diskurtsoa zentzugabea da. Eta honela argudiatzen du. Azken finean, ez da ahaztu behar animaliak eta amalurra babesteko lehenengo legeak 30 hamarkadan promulgatu zituela tabakoaren aurkako barazkijale ezagun batek, Adolf Hitlerrek. Argudio ederra filosofoarena, ez da? Hitler animalien eskubideen aldekoa zenez, eskubide horiek defendatzea astakeria galanta da. Nazien kontuak eta arrazoi beragatik ez erretzaile izatea edo barazki jalea izatea. Denak naziak. Falazia mota honek izen propioa dauka. Ad Hitlerum. Eta falazia ad hominem azpimota da. Zezenketen defendatzaile batek honelako argudioa erabili du. Zezenketen aurka hitz egiteko animalien sufrimendua aipatzen duzue, baina nola uste duzue bizi eta hiltzen direla zuek jaten dituzuen animaliak, behiak, olioak, txerriak. Horien sufrimenduak ez dizue inporta? Falazia honetan, zezenketaren alde argudiatu beharrean, zezenketaren kontra daudenak kritikatzen dira. Ez da mezuaz hitz egiten, mezulariaz baizik. Pertsonak kritikatzen dira. Zezenketaren aurkako batzuek kontra esanak dituzue. Animalia batzuen sufrimendua ez dizue inporta. Hitlerrek ere defendatzen zituen zezenak.
falazia horiei erantzuteko eztabaida kokatu behar da berriro. Bai, egia da, kontraesanak izango ditugu. Baina gaur, zezenketei buruz ari gara. Eta zezenketetan animaliek sufritzen dute ala ez? Hor dago koska. Ondoko adibidean, idazleak esan nahi digu, ez dela ona frutak bazkarietan edo afarietan jatea. Jeronimo Alfredo Camargo doktoreak, Latinoamerikako elikadura zaintzak erakundeko arduradunak, frutak bazkaritik eta afaritik aparte jatea komeni dela azpimarratu du, elkarrizketa batean. Zelan ikusten duzu argudio hau? Egokia da? Bai, egokia da. Iritzia defendatzeko, aditu batek esandakoa aipatzen du idazleak, autoritate baten iritzia eskaintzen digu. Eta horrela deitzen dira argudio horiek, autoritatezko argudioak. Baina kontuz autoritateekin, edozein autoritatek ez du balio. Bestela, ikusi adibide hau. Berotze globalaren arazoa ez da larria. Trumpek esan duenez, berotze globalaren kontzeptua Txinaren lehiakortasunaren kontra jokatzeko asmatu zen, Txinako industriari frenoa jartzeko. Trump autoritatea da estatu batuetan, bere enpresetan, baina fizikaz mintzatzeko, zer nahi duzu esatea? Nahiago dut beste batzuei sinetsi. Autoritateren argudio erabiltzeko, aipatzen dugun pertsonak, edo erakundeak, edo dena delakoak, mintzatzen ari garen gaian izan behar du autoritatea. Ospetsu izatea edo oso ezaguna izatea, ez da nahikoa. Falazia hauek atberekundian deitzen dira. Esandakoa, kontuz adituekin. Hurrengo idazleren ustez, adin batetik aurrera, denbora pasak, sudokuak eta horrelakoak egitea, komeni da. Gorputza sasoian izan nahi dugunean badakigu ondo elikatzeaz gain, ariketa fisikoa egin behar dugula. Bestela, apurka-apurka indarra, malgutasuna, erreflexuak galduz joango gara. Bada, burmuinarekin beste horren beste gertatzen da. Entrenatu ezean, erdoildu egiten da. Argudio egokia, falazia, hori ere argudio egokia da. Analogiazko argudioa, hain zuzen. Argudio horietan defendatu nahi dena, beste zerbaitekin konparatzen da. Kasu honetan, gorputza entrenatzea eta burua entrenatzea. Badu bere logika, ez da? Ondoko argudioan ere, homeopatiaren balioa probatzeko, logikaren bat erabili nahi izan du idazleak. Sendagile askok homeopatiaren aurkako iritziak ematea ez da arraroa. Medikuntza ofizialaren langileak dira, eta beren ikuspegia defendatzen dute. Baina kontu ukaezin bat dago. Batzuk gogoz saiatu badira ere, orain arte inork ezin izan du erakutsi homeopatia terapia eraginkorra ez denik. Eta hau, falazia da, bai. Zerbait gezurra dela ezin frogatzeak ez du esan nahi egia denik. Ikus dezagun beste adibide hau. Pastafarismoa erlijioa da. Jarraitzaileak pastafariak dira. Modu bitxi horretan janzten dira, eta haien jangoikoa espagetiz eta albondigez egindako munstro egalari bat da, unibertsoa sortu zuena. Eta argudioa hause da. Orain arte, zientziak ezin izan du demostratu espagetizko munstro egalari bat ez dagoenik. Eta horrek unibertsoa sortu ez zuenik. Beraz, egon badago. Ez zaizue ezaguna egiten horrelako falaziarik?
gustatzen jata gure eskola bizitza. Idazle honek eskola publikoaren alde argudiatzen du. Hezkuntza publikoan inbertsioa handitzen bada, irakasleak prestatuago egongo dira. Baliabide hobeak erabili ahal izango dira eskoletan, ikasleak formatuago aterako dira ikastetxeetatik. Horrek, ekonomian ez ezik, bizikidetzan ere izango du eragin positiboa. Aurreko hau, kausa ondorio motako argudioa da. Argudio egokia da, defendatzen den ideiak, kausak, ekarriko dituen ondorionak aipatzen baititu. Edo alderebez egin daiteke. Ideia aurrera ez eramateak ekar ditzaken ondorio txarrak aipa ditzakegu. Esaterako, hezkuntza publikoan inbertitzen ez badugu, gero eta elitistago bihurtuko gara, danon eskubideak ez dira birmatuko, eta bar, eta bar. Azken argudio honetan ere, kausa, ondorio, ideiarekin jolasten da. Pirateriak galera handiak sortzen dizkie kultura ekoizten duten enpresei eta horren ondorioz kultur sortzaileei ere bai. Bide horretatik jarraituz gero, ekoizpen enpresekin batera sortzaileak ere desagertuz joango dira apurka-apurka. Zer pirateatuko dute orduan? Idazlea kausatik ondorioetara doa, baina esan ohi den bezala, maldan bera eta frenori gabe. Falazia da, malda labainkorraren falazia. Argudiatze horietan, kausa batetik abiatuta, ondorioz ondorio joaten da oso urrutira iritsi arte. Ikus dezagun beste adibide hau. Pirateriak kalte egingo die kultura ekoizten duten enpresei. Kultur sortzaileek sortzeari utziko diote. Kultura desagertuz joango da. Herrien arteko harremanak gaiztotuko dira. Gerrak areagotuko dira. Baten batek botoi gorria sakatuko du. Falazia horren adibideak sarritan entzuten dira, eutanasiaren kontra, genero berdintasunaren kontra, sexu bereko ezkontzen kontra, sexu bereko pertsonen ezkontzak baimentzen hasi, eta ezkontzak animaliekin baimentzen amaituko dugu. Dagoeneko argudio egokiak eta falaziak bereizten ikasi dugu. Baina ohar bat, argudio egokiak erabiltzeak ez du esan nahi arrazoia dugunik. Ez da falaziak erabiltzeak arrazoirik ez dugunik ere. Hori bai, argudio egokiak erabiliz gero, sinesgarriago izango da esaten duguna. Iritzi artikulen eskema egiteko, beraz, aukeratu zure iritzia defendatzeko argudio egokiren bat eta eskema eginda izango duzu. Bueno, lagunok, eta gaurkoz bukatu dugu. Hurrengo tutorialean paragrafoak idazten ikasiko dugu. Eta jakina, espero dut orain artekoa interesgarria iruditu izana, eta hurrengo tutorialean nirekin egotea hortze. Baina sekretu bat kontatuko dizuet. Badakizue nork ez lukeen inoiz nire tutorialik ikusiko? Hitlerrek. Horrezten dizuet, laster arte.